bazein behin, energia eta materiaz eratuta zegoen unibertsua. Eta materiaren osagai sinpleenak elementuak ziren. 1700 arte, urtera arte bakarrik ezagutzen ziren 11 bat elementu kimiko. Burdina, kobre, zilarra, urrea, merkurio, karbono, sulfre. Eta bar, 11 arte, bitaldetan banandu talde batetik metalak zirenak eta bestetik ez metalak zirenak. Batzuk distiratzuak, moldagarriak eta beste batzuk askoz normalen gaz egoeran zeudenak edo bestelako zaugarriak zituztenak. Horren ostean, Mendeleev fisiniko zintzilariaren garerako askoz elementu gehiago aurkituta zeuden eta zailtasunak zituzten kimikoak guzti horiek ordenatzeko. Baina berak egin zuen saiakera bere. Antzeko propietateak zituzten elementuak zerrendetan jarri zituzten zutabeka. Eta konturatu zen ondino aurkitu barik zeuden elementu kimikoak egon behar zirela eta hoientzako utxuneak itxi egin zituen. Eta gaur eguneko taula periodikoan ikusi egiten da bere ostean aurkitutako batzuk hain zuzen be berak utzitako utxuneetan kokatu egin direla. Bigarren Gerra Mundialaren ostean beste batzuk aurkitu dira bereziki hauek erradiktiboen direnak. Eta horrela gelditu da gaur egunko taula periodikoa. Begiratzen baduzue kolore desberdinetan dago antolatuta. Umoreak eta horreina direnak metalak dira, berdeak erdi metalak, horiak ez metalak, eta pizka laranjak direnak hauek gaz geldoak dira. Eta zogarri desberdinak dituzte. Gaur egun talde hauek ikusiko ditugu oraintxe jarraien haien ezaugarriak. Lehenengo zutabean daudenak literen familiakoak alkalinoak dira. Berezko joera daukaten, barruan daukaten elektroi bat galtzeko, oreka lortxarren. Beranduan daudenak, belilio taldekoak, hauek alkalino, lur alkalinoak dira, barkatu, lur alkalinoak, hauek joera daukate bi elektroi galtzeko, beraz, bi karga positiboekin gelituko ziren. Jarraian daudenak, berdez margotuta dauden hauek bitarteko metalak dira. Azpian daudenak, erradiktiboa diren lur arraroak. Hirugarren zutabe honetan egongo liratekenak bororen taldekoak badaukate joera hiru elektroi galtzeko eta beraz hiru karga positiboekin gelditzeko. Laugarren taldekoak, karbonoaren taldekoak, aukera daukate edo lau elektroi galdu eta beraz lau karga positiboen gelditzeko edo lau elektroi irabazi eta beraz lau karga negatiboekin gelditzeko. Nitrogenaren taldekoak badukiko dute hiru elektroi irabazteko joera, eta beraz hiru karga negatiboekin geldituko ziren, oxigenoaren taldekoak, hauek anfigenoak deitzen dira, hauek badaukate joera bi elektroi irabazteko, eta beraz bi karga negatiboekin geratzeko, halogenoek elektroi bat irabazteko joera izugarri daukate, eta beraz karga negatiboekin geldituko ziren, eta azken zutabekoak, hauek gaz geldoak dira. Ez daukate joerarik, ez hartzeko, ez galtzeko elektroirik. Ondo daude dauden bezala. Egon korrak dira, eta horregatik ditzen dira gaz geldoak. Ez dut erreakzionatzen ezerekin. Eta, beno, orain, hemen dituzue lotura batzuk, gai hauek errepasatu alizateko. Eta badokazu azkenen adibidez, joku bat. Hain zuzen be, elementu kimikoen simboloak ikasi alizateko. Baina dagoeneko kontrolatuko zineten. Elementu kimiko eta zitzigiten egon gara. Elektroiak gora, elektroiak bera, baina zer dira elektroiak? Horretarako jatorrira joan beharko ginen. Eta ikusi, zientzian, historian zehar, atomaren inguruan egon diren erudu desberdinak aztertu beharko genituzke. Eta hori da, hain zuzen bi orain ikusiko duguna. Dalton izan zen, atomo hitza lehenengo erabili zuena. Berarentzako atomoa zen elementuetatik bereiztu aldiren partikularik txikiena, zati ezina dena, hori baina goza txikiagorik izin zuen susmatu egin. Eta, karo, elementu de kimiko desberdina dauden ez, berak esaten zuen atomo mota desberdinak zeudela. Eta elementu kimiko bereko atomoak berdinak izan behar ziren.
eta elementu kimiko desberdinek, ba, atomo desberdinok eduki behar zituzten, masa, volumen eta ezaugarri desberdinekin. Partikula hauek, zatiezinak zirenez, haiek reakzionatzen zutenean, erreakzio kimikoen bidez, konposatuak sortzeko, argi dago konposatuen osagaiak ziren elementuen arteko relazioa simple izan behar zela. Adibidez, oksigeno bat, bi hidrogeno, ur molekula bat sortzeko. Eta kombinazio horiek, proportzio horiek desberdina baldin baziren, konposatu desberdinak sortzen ziren. Ba, imaginatu, bi oksigeno eta bi hidrogeno. Kasu horretan, ura lortu beharrean, ur oksigenatua lortuko genuke. Eta argi dago, konposatu kimikoak sortzeko, elementu desberdinetako bi atomo edo gehiago elkartu behar dira. Kasu honetan, kloro atomo bat eta hidrogeno atomo bat elkartu egiten dira hidrogeno kloruro sortzeko. Baina zientzietan agertzen, askotan gertatzen den bezala, datu berriak bildu ziren. 19. mendearen erdikaldean, aztertzen ari ziren gazen iraunkortasun elektrikoa. Eta bertan lortutako datu batzuk ez zetozen bat Daltonen ereduarekin. Beraz, proposatu behar izan zen eredu berri bat. Esperimentu bat egin zen, eta horretatik ondorio berri batzuk atara ziren. Baina nik uste dut egokien izango dela, guzti hau, historia guzti hau, urrengo bideo baterako iztea.